Modarekin harreman estua daukan neska bat ezagutuko dugu. Laia Varela Donostiarra. Kaixo, Laia. Kaixo, Pello, zer moduz? Ongi, eta zu. Osondo. Txoi, berriro, hola. Vale. Hora bai. Hori zer unpa da, eh? Bueno, zer moduz? Osondo. Ongi dena. Osondo, bai. Bitxiak sortzen eta egiten aritzen zara, ez da? Hori da, bai. Duela 6 urte egin nuen eskola Donostian. Eta praktiketan ja Parisera bidali ninduen hemen ikasitako irakasle batek. Eta asko gustatu zitzaidan, hiri bezala, eta baita sormena mailan eta arte mailan ba oso hiri potentea da, eta bai, aprobetxatzen. Zuk uste duzu barrura sartzen da gara, gai izango naizela jakiten zein diren zureak da zeinez? Ez dakit, lehenago ikusi badituzu, bai, bestela, ez dakit. Saia gaitazen. Ba. Bueno, hau da den da beraz. Hau da den da, bai. Bueno, biztan da, behintzat, nire ikuspegitik hemen artista ezberdina gaudela. Hemen argi eta garbi bat dago, hor besteren bat. Bai. Hori bai, horrek esmatu dut. Bai, bai, horrek ondo zaz, ondo zaz. Atzeko hile koloretsua dira eta zu oso neska bizia zara, ez da ditzen zurik izango duen, baina apostu egiteko eta menga koloretsua. Ez? Ez? Ez, hau esak dira. Hau dira zuek. Ederrak, benetan. Mil esker. Nondik ateratzen zuzuk inspirazioa? Nire inspirazio iturriak beti dira arte modernoa eta arkitektura moderna. Eta saiatzen naiz kolekzio bakoitzarekin omenaldiren bat egiten. Eta aita arkitektua eta margolaria ere da, eta bien artean sortu dugu kolekzio berria. Eta zerratik hainbeste hor du horrelako lanak egiten, nondik datorkizu griñori edo behar hori? Ikusi dezun bezala, pertsona energiko, bizia nahi. Argi eta garri, bai. Lasaitasuna ematen dit horrelako bitxia egitea. Eta hemen tailerren hemen egiten dituzu, zendan? Ez, nero txean egiten ditut. Gukdo gauzoan. Gukdo, hau ze nolakoa da zure auzoa? Auzo berezia da, frikar asko dago, giro asko dago, Parisen. Ba, beste nun daitera bidaiatzea bezala da. Parixen egon gozla zeina bezala. Ba, nahi nuke nik mundu afrikarroetan urgildu pixka bat. Bai, noski. Bai, bai, guazen. Guazen. La puissance, que la puissance. J'ai pas connu la défaite depuis mon existence. Gros, je m'en sors bien, si jamais raculé. Parle en français, parle au cas, je prends tes distances. Aizu, nolatan amaitu duzutuk Parixgo auzorik afrikarrenean? Duela lau urte jatorren nintzen praktiketan onera, eta aukeratu nuen hasiera batean praktiketako tokitik gertu zegoelako. Eta Donostiar bat ez dago metrora ohitua, orduan nik oinez jo nahi nuen. Eta aurkitu nuen hemen nahiko merke zegoela pisua, eta bentsu galditu nintzen. Eta ordutik, hiru aldiz aldatu nahi zetxez, baina beti auzo berdinean. Giro afrikarra da, baina gure giroarekiko oso... Oso antzekoa, ez? Beti jendea kalean, jendea hitz egiten, oiuka... Eta orduan, bai, hango giroa ekartzen dit burura. Aizu, nolakoak dira lagut do auzo ezagun ontako bizilagunak? Beti rifartxu dira, pozik daude, oso antzuera kargarria da. Nik beti azaltzen dut udala Donostiko pintxopote bat egunero. Orduan beti daude kalean, tragoekin, pozik, hitz egiten... Ez da gauza makala, egunero Donostiko pintxopota izatea, eh? Hori da, hori da, horregatik ez dut zuhun nahi. Eta Parixen baino, normalean Parixen dagoen, baino jende gehiago dagoen men, kale hauetan. Egia da, Paris turistikoan badagoela jendea, baina ez dira bertakoak. Eta hauek azkenean bertakoak dira. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, la puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Hauxe, fik behar dira, probatu nahi? Bai, noski, zergatik ez. Probatzea hona da, beti. Hori da, hauxe... Bale, matxak hartu ezagugu, maite du, matxak. Bai, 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 matxak hartu. Zau, bera, araxe. Hori da, bale. Takit oso... Dan apres. Oso ikua edo horreza den horrelako fruituak aurkitzea, igual beste auzoetan, beste horrela kalean merkatu batean... Kalean merkatu batean gutxiago, gutxiago. Merkatu egunetan bai, bakarrik merkatu hau egunero dagoela irekia. Orduan egian hemen erresagoa da horrelako produktuak aurkitzea. Gainera, jendea beti dago hemen erosten edo zein ordutan. Ramadanean txoko asko irikitzen dituzte, janari dendak ez direnak, ba, monek eta emakumek egindako... gozoekin, bazkariekin, orduan asko aberazten du auzoak, justo Ramadan garaiak. Zure dietari gauzak gehitu dizkiozu, aberaztu duzu zure dieta, baina bestatzu kendu ere edo ez? Falta zaizkit, bai, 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 odolkia... Ah, bale, falta moda zentuzu, bai, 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 horiek alditu da bakoitzen ekarri egiten dituz bueltan. Thank you.
zuari. Pello? Polik. Hortxe. Hortxe. Eta... Bueno, zer, kafea baino lehen, igual... Fruta pixka bat. Bai. Bueno, probatu barko du hau, ez? Noski baiet. Ez da gindu bat txigitzen den. Nik ez dara ez nago ziur, baina... Kaktus hau men da. Hori da, bai. Mexikoko kaktus hau men da. Probatu beharko dugu. Zulenengo. Zulenengo? Bai, zulenengo. Ez probatzen zuzuten. Zuzera gombidatu, ha? Itxean, bai. Hori da. Venga, ba, batera probatu. Venga, ba. Ireki berra. Hora, bai. Gauza berria probatu behar dira eta mundura ireki, ez da? Hori da. Txin-txin honekin? Hori da, txin-txin. Venga. Zendu? Gogorrak dira, jugoso bada, ez da? Ba, baina, zaila da jatea. Bai? Honi tita jamet. Eta instrumentoren bat edo jotzen duzu? Musikaria zara, eh? Ez, panderoa eta gitarra espaldi jonitu, baina horrein dantza egiten dut. Ez da makala, dantza. Nik, bueno, tromboia da nire instrumentua, eta gero beste batzuk inaritzen naiz, ba, jolasean modu batera da bestera. Bidaiatzeko adibidez ekartzen dute, bueno, behatzekin jotzen den instrumentu elektroniko horietako moderno bat, hemen daukadala. Zuk zeu jodezak ez ikusiko zu oso erraza da. Bai? Aztero, bai, ba. Saiatuko gara? Bai. Dago Laia Varela bezalako jendea ezagutzea, zeure aurreiritzi guztiak hankaz gora jartzeko. Auzo afrikarrean bizi den bitxigilea, alajaina.